enpresako finantza eta ekonomia asuntoak eta geratu ziren baina oso larri eta gainera zor pilo batekin. Ogasun foralagaz eta gero baditu ere zorrak beste akredore eta materiale ekartzaileekin. Eta orduan zor hori joan da geroz eta gehiago gehitzen. Horren aurrean sartu ziguten konkurso de akredorezan. Bete eta zehose gehitxoago gara egoera horretan. Orduan, gero, martxoaren hasieratik ezarri ziguten ERTE bat. ERTE horretan egon gara lanean, baina erdizka. Hau da, murrizketak, lankarga ere bajatu da, eta hori. Ekainaren 30ean bukatu zen ERTEaren epea. Hortik aurrera gaude ja likidazio egoera. Likidazio egoeran sartu nahi digute ere bat, hau da despido orokorra, eta gero neurri oso zehatzak eta oso traumatikoak. Orduan horren aurrean erabaki dugu greba mugagabe egitea. Plantakoak kontauta eta baita ere teknikoak eta ofizinetekoak. 58 gutxi gora bera. Eta hortik nahi digute kaleratu 28 kalera. Horretaz aparte dago, esaten dena, eskaintza bat erosteko, da zikautxo. Eta arek eskaintzen diguten baldintzak oso txarra dira. Esplotatzaileen egoera baten sartzea. Zikautxo kooperatiba aldetik balego beste proposamen bat edo beste eskaintza batzuk edo kaleratze ez traumatikoak posible zela negoziatzea. Hemen proposatzen dena irtenbide duina denontzat. Duina. Orduan, eurek esaten duten bakarra da, daudela prest 58 20 langile bakarrik onartzeko. Jente guztiak egin duela greba, elako ordezkariak eta labeko ordezkariak bat gatozela eta jarraituko dugula bide honetik. Eta esan nahi dut, guk ez ditugula izten ateak, edo zein momentuan negoziatu edo elkarren bidez lortzeko irtenbide, baina duin bat.